Nahiaren bira Iruñean izan da gaur. Gure herriaren etorkizuna orain irudikatzen duen aurra da Nahia, eta maite dugun Nafarroa eraikitzeko herritarren ametsak, ilusioak eta nahiak biltzen segitzen du Euskal Herrian barrena. Kalitatezko osasun sistema publikoa duen herria da gure Nahia. Gazteak elkartzeko guneak dituen herria da gure Nahia. Sistema ziseteropatriarkalarekin amaituko duen herria da gure Nahia. Birziklatuko duen herria da gure Nahia. Eraso homofoborik gabeko herria da gure Nahia, eta preso politikorik gabeko herria da gure Nahia.